36. ariketa. Hau 285. orrialdekoa da. Eta honetan, inklinazio hau duen, figura honetan daukaguna, 30 graduko inklinazioa du plano batek, planoan dagoen masa, hauze, honen masa, 7 kilokoa da, beraz, hemen daukagu, 7 kilo, bestearen masa 5 kilo eta inklinazioa 30 gradu. Galdera, marruzkadurarik ez badago, ea zein den azelerazioa. Bi masen azelerazioa. Eta gero beste atal bat, ea orekan egoteko zer masa jarri beharko genuke ez egita hor vertikalki. Bueno, orduan, hasteko indarrak adierazi behar eta hemen hasiko gara, jakina, pisuak adierazten, lehenengo masaren, vertikalki ezekita dagoen masaren pisua 5 kilokoa dela, eta bestea 7 kilokoa denez, pizkat handiago ipiniko dugu. Planoan dagoenaren osagaiak adierazi beharko ditugu. Hartuko dugu beste kolore bat. Eta gutxi gora bera hor kokatuko dugu. Eta bestea hemen. Hortxe. Gainera, normala, indar normala, hemen adierazita, gorputz erditik aterako dugu, nahiz eta lurrak sortu, plan inklinatuak sortu. Beraz hor ditugu indar guztiak. Bigarrenaren pisua, lehenengoaren pisua I ardatzean, lehenengoaren pisua isa ardatzean. Eta normala. Gainera, ez daude adierazita, baina tentsioak agertuko dira, ze gainera ez dute eraginik azelerazioan, baina adieraziko ditugu. Tentsio bat hemen, beste tentsio bat hemen, berdinak. Beraz, azelerazioa zein den jakiteko, ikusi behar dugu, norantza mugituko den. Bi indar hauekin jakin dezakegu, bietatik handiena dena, horrek gehiago tiratuko du, eta orduan sistema indar horren norantzkoan mugituko da. Horretarako, Newtonen bigarren legea aplikatuz, pentsa dezagun honela mugituko dela, eta honela mugitzen dela pentsatzen badugu eta azelerazioa negatiboa ematen badigu, orduan horrek esan nahiko du alderantziz izango dela. Dena den, hobe esan da, hemen fijatzen bagara, jarraituko dugu honekin, suposizio honekin. Orduan, P2, P2 ken P isa izango da, bien masen batuketa, eta bider azelerazioa. Aldez aurretik hauek kalkulatzen baditugu, jakingo dugu zehazki norantza joango den. Dena den kalkulatu behar dira, beraz, hemen doaz. P2, bigarren masa 5 kilo denez, M2 bider G, eta honen pisua 59 Newton. Bestea P1 izango da M1 bider G, eta zuzenean balioa ipiniko dugu, eta hau da 78,6 Newton. Baina hau, deskomposatu behar dugunez, P isa eta P isa izango da
sinoa, ze angelu hau 30 gradukoa, hauze da, 30 graduko angelu berbera. Beraz, P isa angelu honen sinua izango da. Beraz, 78,6 bider sinu 30, eta hau ez da sartzen, baina honen emaitza 34,3 Newton. Ez dugu behar PI, marruzkadura ez dagoelako, eta orduan normala ez da behar, beraz, kalkulatu gabe utziko dugu. Newtonen bigarren legeetik lortu dugun ekuazio honetan, ordezkatuko ditu balio guztiak, eta izango duguna, izango da, berriro idatziko dut, P2 ken P isa, da berdin, bien masen batuketa, bider azelerazioa. P2 ikusi dugu, dela 49 eta bestea 34,3, beraz, suposatu duguna, kasu honetan, beteko da, ze hau baino handiagoa da, beraz, horrela mugituko dira. Beraz, P2 esan dugunez 49, P isa, beste masaren P isa 34,3, eta hemen lehenengo masa 7 eta bestea 5, eta bider azelerazioa. Azelerazioa izango da beraz, dena ordezkatuz eta azelerazioa batziz, 1,225 metro zati segundu karratu. Hori da sistemaren azelerazioa. Tentsioak ez dituzte galdetzen, baina tentsioak kalkulatzeko soilik azelerazioaren balioarekin hartuko genuke hemen adibidez masa hau, eta berantza mugitzen denez, P2 kententsioa berdin masa bider azelerazioa eta hortik lortuko genuke, beste ariketa batzuetan egin dugun moduan. Ikusiko dugu orain, ea orekan egoteko zer masa behar den. Orekan egoteko, pisu hau eta tentsio hau berdinak izan behar dira. Edo, beste alde batetik, pisu hau eta P isa berdinak izan behar dira. Newtonen lehenengo legea bete behar denez, B atalean indar guztien batuketa 0 izan behar da. Beraz, P2 ken P isa 0 badira, P2 izan behar da P isaren baliokoa. Hau da, 34,3 Newton. Eta hau baldin bada M2 bider G, hemen M2-ren balioa izan beharko da 3,5 kilogramo. Eta hau litzateke orekan egoteko vertikalean ez egon beharko litzateken masaren balioa.